eta gero eskolan berri zen nun sartu zintuen amak. Onetorre zeinen, 7 urteaz, primera komunio egiten. Gero, Tomaixuaz. Don Justo ere. Han egun beritzen hartu genuen zen eharrak. Okerra zala esaten dabe, Don Justo. Ai, mosku zen borrotzare. Don Justo. Bai. Bape kulpa bai. Bai, Bapes. Fiuripes. Da Javier, akorduen deko zulan berri zen zera jentiek, ero beste batzuk burli jotzuen, Gregorion semi izetea gaitik, ero lakorik Ez duzen. Da justope horreitik eskolan esan zuegin sartzen. Ez. Ez, bestela. Da zer kontatzerako izan, zer? Baten mosku zen, joran duzen alabia. Mariloz. Bai. Akomentu nire eskola. Bai. Da ez da ipan egon elatzen gu gero, Angel latzen gu eta Sabino eta egun ematen zoze hiltzen ego zer, gero itxuri batarietik ormaztegi bagatzen zan, gu beste galdi beti gero eta bihurtu eta horan dut parte mon. Asi zan, behitu, goiku egiten nahi, ipini guzen ila, hori tozku zuen, barrak hanketan, baina barrak, Jota, hundi jute. Zaten dabe, Don Justo Matiasek zaten dabe. Terribli, Naparra, Osea, handi goiki bizizien guztizei errepasue. Ba ez Ba, da nahi. Kulpabiliek... Makiliaz. Puntero batek genan pizarran ebite du. Baina, Jose, nik eta izen batei ezan, aportu dutzen egin. Miminetzan. Bai, danketan, ala buruen. Danina, Bai, Ona ipin jo, Bai, Eta gero euskaraz berbaiten zen duelakota? Horraitik ez teko zua apordet. Ez, kanpuena, oin beti erdea zen, bi erbe barruna. Kara sortzante banda. Baina ingo zen duen euskaraz be, konturatu barik. Hombre, aniluek eta mila bezan, ez? Hori, eta hori, hartu holan da, hori, nire nebak eta bebai kontetan dabe. Da liburu eta, karrete pintia, antxe. Pelikuletan Kajiuga. Bai, gogorra zan, Don Justo genizio txarra izioken bai. Bueno... Bai, hori esaten da Matiasek, bai. Hori gerretak zan. Da gero dana berotze zilunien jarrike plantute, hane otzan geldi. Zer joanik, pentsetan. Berotze zani baten ez euskun, berotze zanien ez tala geldi joekin, berotu egiten, zala larri egiten. Bai, hori izan. Gero da mutxa egula baina, eure monda ero. Joaito lehizko motiku zela, joten, bai zei utzan, txatxetearen. Ez que horrego zuk sinistu Hare, zen dira. dana motzea, ez. Javier Ronmazkikua baitua. Hare motzaten, baina goeño bat handile gozan, ozeak edade gehiago nahi. Egun baten, jonetxea eta Bajota Brasil, motza maizu egiak. Maixue jo? Bera jo ban? Ba. Zin Don Justo? Ba. Txabunda. Da? Zeran amaitu zuen historia? Zer esan bazau? Zer?